Kaixo, ni Maior Gijonaz. Eta Rapasanken eskutik, Ane Ugaz eta Mai Gutierrezekin batera, gaiz prestatzen euskerazko abestien tutorialak, gitarraz. Azkenean, zuek baliabide hori ukitzeko, lagunekin abesteko, edo Rapasanken apuntatzen zaretenerako, ze azkenean, hau euskeraz aurkitzea, igual zaila izaten da, bideo formatuan, eta guk hori eskaini nahi genizuen. Kasu honetan ikasiko dugun abestia da Izaroren Koilarak, maila superbasikoan. Eta hori, az gaitezen. Orduan, jakin behar dugun lehenengo gauza da, ze akordea biko ditugun, izango dira Sol, Mi menor, La menor eta Re. Eta hau, segida hau erabiliko dugu abesti osoan zehar, errepikatuko da abesti osoan zehar, bai? Por cierto, akorde hauek erabiltzen baditugu, ez da ton originala, ez da abestian ton originala, beste bat da, baina berdin du. Abestia hasiko dugu arpegio simple batekin, dala. Motela hoin da, zelan da, Sol akordean adibidez hartuko dugu goiko atzamar potoloa, goiko soka ematen, eta gero, azken 3 soka jo ditugu banan-banan, hola, eta azkenengo golpea 3 elkarrekin, bai? Orduan, berdina da beste akordetan, baina aldatzen dena da goiko atzamarrekin jotzen dugu diez. Mi menorren ez dugu joko lehenengo soka, joko dugu bigarren soka goitik hasita. La menorren 3. soka goitik hasita. Eta Re menorren bebai 3. soka goitik hasita. Orduan izango zen. Orduan, arpegio bakarrik erabiliko dugu abestiaren lehengo 2 esalditarako, ze gero erritmo aldatzen da, bai? Orduan, erritmo berri hau izango zen. Bai, motela hau izango zen. Hau da ohitzea, ez? Ez bazaude ohituta olako erritmo bat egitera, trabatzen zara, din trabatzen ez denbora guztian, baina, azkenan ateratzen. Saiatuko gara erritmo berri hau egiten abesti osoan zehar, geratzen den guztia lan izango da, orduan, hasieratik izango litzateke. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren gordailua garriko nuke. Limoi ondo bat gaztia eta gero eraikiko etxeko ataria. Eta holan jarraitzen da abesti osoan zehar, urrengo estrofa berdina da, urrengo bebai, igual ezberdinan entzun daitekena da 4. estrofa, baina ezberdinan bakarra da ahotsak egiten duena, ze gitarra berdin, akordeak berdin, ritmoa berdin, bai. Orduan, ahotsak egiten duen aldaketa edo izango zen. Eta gela batean, bio elkar pegatuta ardezaten arnasa, izaretatik edatuta eta aurrez, biluzik eta garbi ikusteko elkar, dutxa zuri zuzenan azken estrofa da. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua. Gogatzen duzu toke bat egiten, eta jazta. Hau litzateke Koilarak abestiaren tutorial kutrea, espero dut gutxinez baliogarri izatea apur bat, eta espero gustatzea bai Ane eta Maik egingo dituzten tutorialak, eta hori, agur!